Mia ezker, ona etortzagatik, berriz, bai. E, bueno, dakizuen bezala, irailaren hogeita zazpia egun berezia da, nazioazkapen mugimendua osatzen dugun komunitatearen zat. Mia bederat zire onterioritama bostean, irailaren hogeita zazpian, frankoren erregimena aginduak, azken herio kondenak eh, gauzatu zirelako. Eta Jon Mar, eh, Paredes Manot Txiki eta Angel egi fusilatu zituzten. Dakizuen bezala fusilamentu hauek seinale bat izan ziren, garai horretan errotzen eta indartzen ari zen abertzale mugimendu berriarentzat. Eta horregaitik, eta gara horretatik ona, irailaren hogeita zazpia ezkera bertzalearen zat eta nazioazkapen mugimendua osatzen dugun komunitatearen zat, egun berezia izan da. Egun berezia gure balioak eta gure konpromisu estrategikoak, gure proiektu estrategikoa berresteko. Egun berezia Euskal Herriarekin dugun kompromisoa berresteko, nazioera ikuntzarekin dugun kompromisoa berresteko, Euskal Herriaren independentzia eta sozialismoarekin dugun konpromisoa berrezteko, Euskal Herriaren aitortza eta erabakitzeko eskubidearekin dugun konpromisoa berrezteko eta justizia sozialarekin dugun konpromisoa berrezteko. Amarka da bat, pasatu da, Euskal independentismoak, Euskal jendartearen nahiarekin bat eginez, gatazka politikoa konpontzeko ario berri bati atea ireki zionetik. Sortu, Euskal Herriaren azkapen nazional eta sozialaren aldeko ibilbidea jaso eta ziklo berrira egokitzeko aleginetan dabil horrezkeroztik. Konbentzituta gaude, ziklo berriak, iruditegi berriak, simbolo eguneratuak, relato eta epika berriak ere ekartzen dituela. Iragana alboratu gabe, iragana berrituz, gaurkotuz, egungo testu inguruetara Amarkada hauetan guztietan, arteak gure simbolo, iruditegi eta errelato horiek eraikitzeko tresna izan da. Eta ziklo berrian ere, ala izan behar du. Oier zuñiga eta malen amenabar ilustratzaileek, eta kepa akizu zigor artistak, iruditegi berri hori eraikitzeko proposamenak eta ekarpena egindute azken bi urte hauetan aurten nora aurreko etxea eta Laura Ruiz artistei eskatu diegu irailako gita zazpiak iradokitzen diena ilustratu dezaten, adierazi dezaten beraien obren bidez. En los últimos años, mediante sus obras, el, ilustrador Oyer Zúñiga, la ilustradora Malen Menabar y el artista Kepa Akizo Zigor, Han realizado una aportación para construir esa nueva épica, ese nuevo relato, ese nuevo imaginario y esa nueva simbología que este ciclo también nos exige, porque todos los ciclos nos exigen una labor y un esfuerzo para adecuarnos a los nuevos tiempos. Este año les hemos pedido a las artistas Naró Aurecoechea y Laura Ruiz que expresen mediante su obra lo que les sugiere el 27 de septiembre. Ruizek eta aurreko etxeak, bakoitzak bere, pra bere praktika propioa baldin badute ere, elkarrekin lan egin dute tanden modura hainbat urtez. Erresistentzia sozialen arrastoak eta keinoak simbolo eta totem nola bilakatzen diren interesatzen zaie. Haien lanean, erretakoa, leloak eta borroken ikonografiak dira erabilera simboliko berriak emateko. Orainaldiarekin zubiak eraikiz, memoriaren indarrari eta unearen auskortasunari erantzuna emanez. Iaz, zigorrek proposatu zuenari tiraka, gaua hartu dute referentzia gisa. Gaua, kospirazio une, gaua, araua kausteko momentua ere badelako. Gaua eta ilargia. Ilargiak, gaurik ilunenean ere argia ematen digulako. Ilargiak zikloak ditu borrokak bezala. Gora beratsuak ezberdinak, baina etengabe, etengabe, ari bat berritzen dutenak. Arri bat elikatzen dutenak ere. Ziklo berriak jaiotzeko zaharrak iber, behar dira. Zaharrak moldatu egin behar dira. Hilbete, hilbera, hilberri eta hilgora. Horregaitik, norak eta laurak ez dute kartel zoil bat osatu. Ezpada unibertso oso bat. Ilargiaren bueltako unibertso eta giro bat irudikatu nahi izan dute. Atzean ikusgai ditugun oialetan, jaso dituzte beraien ilgora, hilberra eta hilberria. Eta kartelean berriz, hilbetea. Beraz, aurtengo kartela hoere, galdetzeko, deseroso sentitzeko, Eta hortik aurrera, ausnarketa hausnarketa berrietarako inspirazio izan dadin, nahiko luke sortuk. Gaurko honetan, Arrasateko Monterron Parkera daitu zaituztegu komunikabideok, iraiaren hogeita iruan, Arrasaten egingo dugun sorturen seigarren nazio konferentziaren eta nazio ekitaldiaren berri emateko. Kizkitzak aipatu duen bezala, iraiaren hogeita zazpia data berezia da sortu dentzat eta nazio askapen mugimendua dentzat. Gure proiektu politikoan berresteko eguna da gure komunitatea helburu guztiak lortu arte, borrokan jarraitzeko zinegitea. Nora eta Laura ziklo ez mintzo dira aurtengo honetarako eginduten kartelean. Badoazen ziklo zaharrez eta badatozen ziklo berriez. Euskal Herriaren askapen nazionalaren eta sozialaren aldeko borrokak ere ziklo ugari igaro ditu. Ezkeda bertzaleak 2008an estrategia egokitzeko hartutako erabakiarekin, aro berri bat ireki zen gure herrian. Maiatzaren hogeita zortziko eta ustaiaren hogeita iruko hauteskundeen ondoren ere, ego Euskal Herrian ziklo politiko berri bat abiatzeko aukera, parez pare irekira dugu. Espainiar arrestatuak eta irute mezortziko erregimenak nazio zapalduekin duen gatazka politikoak konpondu gabe jarraitzen du. Aldiz, hauteskunden ondoren osatu den gehiengo ezkerreko eta independentistak horren konponbidean urratsak egiteko aukera zabaltzen du. Ipade Euskal Herrian berriz, abertzaletasunak hartu duen indarrak eta zentralitateak Euskal Lurraldearen aitortzan zen eskubide sozialen aitortzan agertoki berriak eskuratzeko aukera zabaldu du parez pare. Euskal Herrian, independentziadako indarra biltzen segitzeko ambizioarekin begiratzen diegu lan urte berriari eta datozen urteei. Independentziadako eta aldaketa sozialedako, noski. Bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituen estatua behar dugulako. Erronka handiak ditu gure herriak, Hoiei aurre egiteko errezetak betikoa izaten jarraitzen du. Nazio bulkada, sendo bat bultzatzea, herri aktibazioa, indar metaketa eta estrategia argia. Ziklo berriak ez direlako berez etortzen, eragin egin behar dira. Miramos tanto al nuevo año de trabajo como a los años siguientes con la ambición de seguir acumulando en Euskal Herria fuerza para la independencia. Para la independencia y para el cambio social, por supuesto. Porque necesitamos un Estado que ponga en el centro la vida y su cuidado. Nuestro pueblo se enfrenta a grandes retos. La receta para afrontarlos sigue siendo la de siempre: un fuerte impulso nacional, activación popular y una estrategia clara. Porque los ciclos nuevos no llegan por sí solos, hay que generarlos. Ala, Yaquiña era de Yaldibat. erronka hoiei aurten nola aurregingo egingo diegun eztabaidatzeko eta plan politikoa erabakitzeko, iraia den hogeita hiru goizean, sortuko kideok arrasateko uarkape frontoian bilduko garela jakinara dizuegu, seigarren nazio konferentzian. Bestetik, dei egiten diogu ezkerrekoa eta abertzalea den komunitateari, iraia den hogeita iruan, bost erditan arrasateko Monterron parkean, hemen bertan, egingo dugun ekitaldira etortzeko. Mila esker.